Egun on denei, EH Bilduk eta EH Baiek erabakitze eskubidea oinarri izanen duen prozesu eratzailea Euskal Herriaren luze zabalean abian jartzeko eskaintza politikoa egiten dio Euskal Jendarteari eta Euskal Eragile Orori. Prozesu eratzaile propioa abian jartzea, Espainiar eta Frantziar estatuek aplikatzen dituzten inposizio eta menpekotasun sistema guziekin bukatzeko aukera bakarra da. Gure herriak estatu propioa behar du, eta askatasun osoa lortzeko aukera historikoa sortu da. Sortarazi dugu. Aukera historikoa baliatzeko erronka dugu beraz orain eskuartean. Euskal herritarrek gure bide propioa egiteko nehoren zain egon gabe. Euskal estatua, ez da kapritxo bat. Euskal herriaren izena eta izana bermatzeko molderik eraginkorrena berezko estatu egituren ukaitea da. Bai, Euskal herritaren ongi izatea bermatzeko eta handitzeko, bai gure nortasun, hizkuntza, kultura, baliabide ekonomiko, sozial, natural eta beste hainbat arlo babestu eta garatu ahal izaiteko. Lehentasunezko erronka da. Euskal herritar guztien oinarrizko eskubideak bermatuko dituen eredu juridiko propioa eraikitzea ere ezinbestekoa dugu. Giza eskubideak eta eskubide politiko eta zibilak irriskoan izan dira urte hauetan guztietan. Adierazpen askatasuna, prentsa askatasuna eta jarduera sozialerako eta politikorako ezinbesteko diren bestelako guziak, elkartzeko eskubidea, bozkatzeko eta bozkatua izaiteko eskubidea, manifestazio eskubidea, besteak beste. Hauek ezin dira nehoiz irriskoan izan. Zer erranik ez, pertsonen segurtasunaren arloan. Defentsa eskubidea edo tratu txarrik eta torturarik ez pairatzeko bermerik, oraindik ez dugunean guk Euskal Herritarrek. Ikuspuntu politikotik, sozialetik, ekonomikotik eta kulturaletik, alferrikakoak izan dira Espainiar eta Frantziar estatuei aurkeztu eskaerak eta proposatu akordioak. Alferrikakoak izan dira tarteko konponbideak aurkitzeko egin diren ahaleginak. Parisek mespretsua izan du beti erantzun. Eta Madril, frankismoaren ondoko haustura demokratikorik gabeko esparru juridiko politiko gestuan gotortu da. Ukazioa edo erantzun murritzaileak besterik ez ditugu izan ordaintzat euskaldunek. Alde handia bada, alde ikaragarria bada, Euskal Herrian garatu nahi dugun prozesuarekin konparatuz. Ukazioaren eta demokrazia faltaren beste muturrean, independentzia helburu duen gure proposamenak herri borondatea du oinarri. Herri borondatea. Herri babesik gabe ez baita bideragarri izanen. Gehiengoaren erabakiz, erabaki sortaz lortu nahi dugu. Funtsezkoa da herritarren parte hartzea eta erabakitzeko ahalmena. Boterea herritarren eskuetan ezarri behar da. Beste batzuk ez bezala, EH Bildun eta EH Baien badakigu bereizten gure proiektua eta proiektu guztiak defendatu ahal izaiteko sortu beharreko jokaleku demokratikoa. Horregatik, Euskal Estatua eratzeko proposamenarekin batera, denen parte hartzea eta proiektu guztien defentsa albidetuko dituen prozesu politikoa ere partekatu nahi dugu. Euskal bidea egiteaz ari gira. Euskal bidea. Euskal bidea demokrazia eremu guztietan sakontzeko bidea da. Eta eztabaida eta erabakiak herritarren eskuetan jartzea du funtsa. Demokrazia eraiki, sakondu, zabaldu eta errotzeko ibilbidea da. Eta hari esker, herriak gero eta botere gehiago izanen du. Herritarren eta ordezkarien arteko aldea
gero eta txikiagoa izanen da. Eta neok hautatu ez dituen botereen ahalmena gero eta gehiago mugatuko da. Euskal Bidea ez da soilik abertzalen mesederako, guzien onerako baizik. Demokrazia eraikitzea, jendarte osoarentzat baita onuragarri. Nazio nortasun sentipen eta identifikazio desberdinak badira Euskal Herrian. Badakigu, eta horrek eluke neolako arazorik eragin behar. Guk erabat onartzen dugun errealitatea da. Demokratikoki kudeatzea baizik ez du eskatzen. Besterik ez. Euskal Bideak horixe ekarri nahi du. Eraldaketa eta autoeraketa prozesua da Euskal Bidea. Ez da protesta edo eskakizun estrategia hutsa. Euskal Herritarren erabakiekin, urratsez urrats, Euskal Herri berria, Europan estatu berria eraikitzeko prozesua da. Euskal Herriak bere transizioa egin behar du. Espainiar eta frantses estatuak egokitzapen prozesuetan murgildurik edo murgiltzekotan dira. Bakoitzak norberaren krisiari aurre egin nahian. Gure zerumuga ez da moldaketa horietan zerbait lortzea, gure transizioa egitea baizik, gure bidea. Gaur egun pentsa ezina da Frantziar eta Espainiar estatuek Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea ahalbideratuko luken egokitzapena egitea. Nola nahi ere, noizbait, adostasunerako edo itunerako aukera balego, hori ere, Euskal Bideak aurrera egiten duen neurrian lortuko litzateke. Nous n'imaginons pas un instant que les États français et espagnols intègrent au jour d'aujourd'hui, dans leur politique de rénovation ou dans leur réforme, la possibilité de mettre en pratique le droit de décision du Pays basque. Toutefois, si un jour il existe l'opportunité d'un accord, ce sera certainement grâce aux avancées obtenues sur la voie basque. Par conséquent, l'unilatéralité, voilà un des piliers de la voie basque. C'est un choix solide. L'unilatéralité offre la possibilité d'être à l'initiative, car elle permet de choisir le rythme, la formule, les moyens et le terrain d'action. Penser et avancer, sans attendre d'autorisation, cela revient à gagner petit à petit la souveraineté. De même, l'unilatéralité peut conduire à de nouveaux panoramas, puis nous permettre d'obtenir des objectifs intermédiaires. Évidemment, nos avancées unilatérales se confronteront à l'intransigeance des États et s'ouvrira alors l'ère de la confrontation démocratique. La garantie que nous sortions indemnes de cette confrontation démocratique, la voici. Renforcer la participation citoyenne, accumuler les forces, impulser les initiatives populaires, y compris la désobéissance civile, dans l'objectif de mettre en marche une majorité de la société basque pour la défense des droits universels. Bide propiotik aurrera egiteak estatuen egoskorkeriarekin eginen du topo eta konfrontazio demokratikoaren aroa idekiko da orduan. Herritarren parte hartzea. Herritarren parte hartzea beharrezkoa izanen da onik ateratzeko konfrontazio horretatik. Eta Euskal Bidearen beste zutoin handia parte hartzea da. Euskal Bidea ez dugu EH Bildu eta EH Bairen egitasmo partikulartzat hartzen. Eta gure asmoa ez da jendartearen aden protagonismoa gure ganatzea. Eskaintza irekia egiten dugu. Demokratizazioaren bidean eta autoeraketaren, zain buru jabetzaren bidean aurrera egin nahi duen ororekin ez da baidatzeko, azterketa egiteko eta alden einean pauso zehatzak adosteko, prozesuaren mugarriak zehaztuko dituen agenda bat osatzeraino. Beraz, eskaintza honen ikusmiran, Euskal Bidearen aldeko konplizitate, leialtasun, esparrua, eraiki, zabaldu eta trinkotzea da. Euskal Bidea, Euskal Herritar guziek, aske eta eskubide, gure eskubide sozial guzien jabe bizitzeko, guzien artean adostu eta egin beharreko bidea da. Horixe proposatzen dugu, EH Bai eta EH Bilduk. Prozesu eratzaile bat, konstituzio egilea, abiaraztea. Herritarren parte hartzean eta borondatean oinarritua, eta honen bestez, erabat demokratikoa.
prozesuak Euskal Herriko gaur eguneko errealitatea kontutan hartu beharko du. Erritmo ezberdinak eta urrats berezituak emanez. Denbora beharko da, eta estatuen aldetik, aldez aurretik, ibilbide demokratikoa adosteko batere borondaterik ez dagonez, prozesu mailakatu honetan aurrera egiteko herritarren borondatea ahaldundu beharko da. Epe motzeko erronkak ere badira. Horien emaitzek prozesu guztia errestu edo alderantziz zaildu dezakete. Ipar Euskal Herriari dagokionez, eta EH Baiek ebatzi duen moduan, erabakitzeko eskubidea jasoko luken autonomia estatutua izan da abertzaleen proposamena. Aldi berean, indar eta eragilez berdinen artean lortu den adostasunarekin bat eginez, fase honetan lurralde kolektibitate baten alde egin dugu. Estatuaren eza jaso dugu. Eta orain estatuak egindako azken proposamenak ditugu mahai gainean. Proposamen hauen aritik, egitura instituzionalaren gainean abiatu den eztabaidan, parte hartzeko deliberoa hartu dugu. Proposamen horietatik bati tiraka, Ipar Euskal Herria barne bildu eta aitortuko luken egitura berezia sor daitekeelako. Helburu handiagoen bidean, hiru herrialden lurraldetasuna finkatzeko parada egon daiteke eztabaida honetan. Txantxoak altxatu eta aurrera egiteko molde bat. Eta elitzateke lorpen txipia, azken urtetan Ipar Euskal Herria zatitzeko eta zatiak lurralde egitura ezberdinetan hurtzeko proposamenak ere izan baitira. Beraz, errantzarrak dion bezala, borondatea dagoen lekuan bidea badago. Guk, herri borondatearen urratxean, bidea egitea erabaki dugu.